Guk inbergenun proiektua teleferikoa zen. Honetarako erabili ditugu egurra, plastikozko kaxa, kabliak, pila, tuerkak, ardatza, motorran euskarria, poleak, goma, BPBN konmutadoria, ibilbidea amaierako etengailuak bizkinetan daudenak, hiltzeak, hemen hauek bile juntatzeko, tornilloak, klipak, pintura eta estainoa. Gure arazoa mendi batetik bestera joateko teleferiko bat behar genuen, eta guri bere maketa egiteko eskatu ziguten. Honek funtzionatzen du, pilak ematen dio energia elektrikoa motorrari, motorra egiten du polea mugitu eta goman bidez beste polea mugitzen du. Polea hau mugitzen denean ardatza mugitzen da, gero tuerka mugitzen du eta hola kaxa mugitzen da. Eta enprobatengo.